Kaixo, ni Arantxa Muguruza naiz eta Euskal Herritik nator. Zehatz mehatz, Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi nuen bioteknologia eta oraintxe bertan nabil laborategi batean, Biofisika Institutuan, lan egiten potasio kanal batzuekin daudela erlazionatuta epilepsiarekin eta kontrolatzen dute neuronetako eksitabilitatea edo kitzikapena. Orduan guk egiten ari garena da kalzioaren seinaleztapena begiratzen eta hori nola transduzitzen den kanale osora. Hori oso garrantzitsua da neuronen funtzionamentua oso ondo ulertzeko eta bueno, jakiteko epilepsiak nola sendatu daitezken eta bar. Horregatik sistema oso komplexua denez etorri naiz EPCC-era Edimburgora. High Performance Computerin egitera, oso sistema komplexua delako esan dizudanez eta horregatik in silico teknikak erabili behar ditugu hori aurrera eramateko.